Gaurko gonbidatuak 30 urte baino gehiago daramatza, taulen gainean, kamaren aurrean eta atzean lan egiten. Tesa Andonegi dator kozinatzera. Esperientzia oparoa du antzerkigintzan eta telebistan Tesak. Ibilbide luze horren xehetasunetan sartuko gara ziazerba ostopila egiten dugun bitartean. Gure errezetako ziazerba hartzera Andoainera joango gara. Nereak hasten ditu bere aizparekin batera Itxusaran baserrian duten baratza ekologikoan. Legazako arotza jatetxean Luismi dugu zain. Barazkiekin egindako plater eder bat prestatuko digu erretegi honetako sukalde buruak. Az gaitezen, errezeta prestatzen. Base. Iepa lagunok, hemen gaude, Tesa eta Bilok ongi etorri, zer moduz? Ba ondo, hemen gustora. Gustora, bakigu kamaren aurrian atzian eta holtza gainen oso ondo konpoltzen zehala, zukalden zemouz. Bueno, ez oso gaizki. Bueno, galetu barko geniekin ere semei. A ber, zemoz, baina bestela. Ba, nik uste baiet. Amatxon janaria da honi na. Bueno, ez pensa, Ba, oso ondo disimulatzen dute egun ere semeek. Tomate desente botata, venga, horrea. Bueno, tomatea egiten nuen etxekoa garai batean, eta esan zidaten, momentu baten esaten zidaten, jo, ama, Orlando nahiago dugu. Katxuz, marrearra gertatzea, bai. Bai, zengo dugu. Hala, gertatzea zaigu guri bai olakoak, eta ez gutxi. Zoritxarrez, ama. Bueno, lagunak, gaur elkarrekin ingoitugu milorria, espinak azbeteta eta barrengorrin krematxo batekin. Adi, lagunak. Bueno, garatiko izuet momentu batian nondik noa ebiliko gean, bale? Bueno, hemen dakau milorria. Eta milorriak iningo deu, behitu hemen desxerazkat moldetxo batzuk, hau gu prestatu deu, hau oinarria izangoa, moztuko ditugu olako pare bat, eta gero beste tamain honekin ingo deu batei zulua ingo dio. Eta bestia jarriko jau gainean arrautza eman da. Eta orduan segerditukoa hemen ingoa boloban bat. Boloban bat ingo deu, milorriana. Eta zerrekin beteko deu? Ba, beteko deu, ingo deu hemen ziazerba, pinazi, pasa eta gurinakin, ingo deu aurrena pinazik gurinetan gorritu, pasak bota eta ondoren ziazerbak. Eta hoi jungoa barruan. Baina hoi bakarrik ez da jungo barruan, gauza gehiago jungoia. Irugilarra ingo deu egosi. Egosi ondoren pusketak moztuko ditugu eta prejitu ingo ditugu. Hori oinarrian jungoa. Gero jungo da ziazerbak eta amaitzeko botako dugu hemen dakaula bexamela ingo dugu. Bexamela eta gainetik botako dugu gazta parmesanua eta labian ingo dugu gratinatu. Eta hori dana laguntzeko ingo dugu krematxo bat barrengorrina, bale? Bakizu hemen, bueno, hemen hau sekula inaldezu bexamela. Askotan. Askotan. Bueno, orduan ez ditu zezako. Bueno, bexamela iteko. Zuri jarriko izu zuen orduan, ez da? Bai. Negatibo, bai, Eta hemen errez ingo dugu hauek, hemen ingo dugu. Tipula gorritu, barrengorrik eta hemen sitakia dazkau botako dugu, gero ardotxuria botako dugu, eta gero krematxo iteko ja ez negainak ingo dugu, bale? Oso goxua. Bueno, martxan jarriko gea, lehen da biziko eta behin, laguntzen bedia zubitu hau txikitzen, lauki txikitan ingo dugu, gorritzen jartzeko, bale? Eta nik ingo irugilarra egosten jarri, eta pinazik gorritzen hasiko naiz. Bueno, igual irugilarra egosten jarrikoet, eta lehen da bizi milorriak sartuko ditutela bian, bale? Bale. Bueno, gauza pila bat egindakua zea, ez da? Telebistan, aurrian, atzian... Bai, urten poderioz, esan dezu 30 urte, bueno, bai. 30 urte, asmatuet. Gutxi gora bera, bai. Nik ikusteten telebistan aurrera eta atzea behitzat, ez da? Goen kalen ikusi zintudan lehen dabiziko aldiz. Lehen nure bai, kaixo 88. Ez uketzen nuen ikusi. Nik enon ikusi, ez baino badakitxi bau indie. Ez dakit kaixo 88 zan edo, bai, hori zantzen lehenengo programa. Zeite zen duen hor? Ba, zier etxiberriarekin, pues egin un... Bueno, esan barrun de tia buena, baina ala izan zen. Bueno, hori guaine bai. Ez, barra batean nengoen eta bere etortze zan, bueno, beste gari batzu zian. Eta 88an, ba, tipa bat barran egotea eta beste gizon bat hurbiltzea eta esatea ez dakit zer txorrada, ba, bueno,
Gaur egun elitzateke horrela egingo, segurazki. Bueno, eta hoiz esan, Gabon Sarretako Programa bat. Kaixo... Behin bota zan. Behin bota zan, bale. Eta etzan zuzenean, noski. Etzan zuzeneko izan. Bai. Eta bueno, eta hortik aurrean, nola izan zen ibilbidea, nola hasi zinan deren historio honekin? Bueno, hori izan zen antzerti eskolan nengoenean, antzerti eskolan. Eta deitu ziguten, hori, programa figurante modura, joateko. Eta esatzen hori izan da lehenengo aldia esan diatena, eta geroztik behin baino gehiagotan entzun dut, Euskal Herriko Merilin nahi zelani... Nahiko zun Merilineko olako izan, Bueno, uz ezagun hor. Bai, eta geroztik, bueno, lanean, antzerkian, telebistan, zortea izan dut, egia esan. Eta... Hori, serie de xentetan egon naiz, eta antzerkiare bai. Eta zer gustatu izan zaizu gehiago? Telebista, antzerkian, badakide bai gioiak eta idazten ibili izan zehala, nungo esatzen dezu gehien? Lenguaia desberdina dira. Bakoitza, gauza bakoitza egiteko orduan, zugan bilatzen dituzu gauza desberdinak ezela, ez? Antzerkian behar dezun energia, ez dezu behar telebistan, ez ateretirako. Osea, antzerkik energia gehiago eskatzeu. Bai, eta momentuan gertatzen ari dan zerbait da, segun non espazio nalakoa den, ze publiko dan, ze herritan dan. Pizka plaza gizonago izan behar da, pizkaten... Segun ze personaje egiten dezu, baina bai, izan behar da. Bapatekuan bezala, bertsolarik ibiltzen dian bezala. Bai, eta sortzen da momentuko zerbait, telebistan sortzen ez dena noski. Segun ze jende dagoen, eta jendeak nola hartzen duen egiten ari zarena, eta... Politakoa da, zantzatu. Orduan gehiago gozatzeko, gehiago bizitzen dezu, ez da? Bueno, telebistak badu gauza oso komodo bat. Ez dakit iruituko zaizun zuri ere, ala, baina... Zer? Komodoa dala. Komodoa dala. Grabatzen da, eta bazaz etxera, ez? Eta antzerkian horre hon biharzea, ez da? Eta antzerkian ordu asko sartu barri duzu, bai. Eta alde zarretik ensaiatu. Eta gaur egun, zer egin naizia gehiago? Hori, antzerkiakin. Antzerkiakin? Bai. Pare bat emanaldi izan ditut orain dela gutxi, gure Ainhoa Aierbek eta biak daukagu obra bat, Mitu deitzen dena. Nola? Mitu deitzen. Mitu. Bakizu zer da Mitu? Bai, Mitu. Nik ere bai. No? Osea, hori izatea, I love you, Mitu, no? Bai, baina ziko, bai. Zer nahi du esan? Eta Mitu gainera, hori izateaz gain, da baita ere, estatu batuetan egin zen kanpaina bat, emakume, eraso sexual jaso zituzten emakumeak espazio bat izateko, edo salatu ahal izateko, ez? Jasandako eraso horiek. Eta horretaz dijoa, eta batez ere, feminismoaren inguruko termino pilo badagola, gaur egun, mansplaining, ez aterako, badakizu zer da mansplaining? Ez. Zu etorriko bazina orain esatera, begira hau, egin behar duzu hola, eta hola, hori izango zen pixkan mansplaining dela. Eta hori zela ona, euskeraz arzalpen. Arzalpen. Gizon batek arzalpenak ematen. Bueno, horretaz dijo. Esan bian izun nola pikatu tipula, eta eskerrak isilik gelditu nahi zen horren, da? Ez onartuko nuke, a ver, dakien batek, ez dakien bati esaten badio, bai, onartu behar da, noski. Bai, laguntzeko izango zen, baina beti ez da laguntzeko horregatik. Batzutan bestia zapaltzeko izatea, edo bestia baino keio naizela adierazteko. Bai, hori da. Eta gizonek batzutan egiten dezu hori. Bai, ala izatea. Batzuk itegue, bai. Noiz ikusiko zaitugu berriro horako emanaldi batia? Bueno, antzerkian izango ditugu gehiago, datorren urtean ere bai. Eta telesaia hau irabazi arte, noiz hasiko da? Uste dut, urtarrilean. Urtarrilean hasiko da, eta zenbat telesai izango dira? Zenbat kapitulo? Zenbat kapitulo, bai, telesai bat barkatu, bai. Zortzi, Bai. Eta ideia da Goenkale zain beste irautia, edo... Bore nahi bai, ez da? Laurdenak iten baitu nahiko. Eta ni horregotea, hogei urtez, bai, gozatuko litzak. Bueno, erosoa dalako batez ere, ez? Osa, gustatu zaizu. Bai, Goenkalek zeukan hona zan... Bota bertara tipula. Ondo mozu dut? Bikain, txino be. Goenkalek zeukan hona da, zan, ekainean bukatzen genuela grabatzen, eta gero, genekiela irailean berriro hasiko ginela. Eta hori, aktore batentzat... Kistona da. Extraordinario. Egia esan bai. Eta Goenkalen zure ibili zinean. Bai. Zenbat urte egon zinean bertan? Ni 8. Bueno, Goenkalen... Alba, no?
Alicia. Alicia, hori da. Alicia. Eta zer papel egite zenun bertan? Bueno, lehenengo Goenkale nago nintzen 1994an edo. Iritzi duzu Beste personajeak referendumari buruz. Eta irabazi arteko personajeak ere Idoia du izena, ezakit. Idoia aurpegia daukadan. Bueno, vale. Eta gero, hori urte bete zegoen nintzen, eta gero 2008an hasi nintzen berriro. Vale. Aliziarekin. Beste personajea. Vale. Eta zenbat irauntzen duen hor? Eta hor 8 urte bukatu zen arte. 8 bukatu zen. Bai. Eta Goenkalek beti ematen du asko erakusten du, hortik jende garrantzitsu asko atera, eta oinarri bezala asko balio du, bertan ibiltziak. Bai, nahi, hombre, amorru pixkatere ematen dit, esaten didatenean zu Goenkalekoa zea, ze lehendikan ere, eta gerora ere, gauza asko eginak. Eta bitartian ere. Orduan, bueno, Goenkale, pues bai, noski erakusten du. Emateu Goenkaletik pasabazea, Goenkalek eman dizula bultzada, orduan, ez da? Baina beste hainbat gauza inberri izaten dira. Ba, gira, esango nuke, Goenkalek ez dira bereziki bultzada handi bat eman. Horrego nintzen oso gustora, Eta zeintzen un beste urte horietan, hasieran esan dezu 94an hasi zinala, eta berriro 2008 arte bitarte hortan zertan ibili zinen. Bueno, umeak izan ditut, hori importantea da. Eta beste serie batzutan ere, Balben mendien egon nintzen. Bai, egia esan beti egin deldan. Beti bueltaka, beti geldikan, baina adibidez esan dezun bezala oso eharra dala ekainan bukatu eta irailean dakizula bueltatzen zela, hori Goenkalen bakarri pasa zaizu, o beste telesaien bat, o beste historien batien pasa zaizu? Beste telesailek ez dakit egondan horrela iraunduenik urte asko, ete den, egon gauzan, Martin, baina aktore ez nintzen egon nintzen zuzendari laguntzaile. Baina Goenkale, bai, urteak hori ez. Gehienak bertan dituzu, jarraia. 8. Bueno, gero arte, gugurien jarraituko deu. Bueno, hemen esan bezala, 1.000.000 horrek hemen dazka, ikusiko dugu haber nola dijoa zen. Beitu, haidia pustutzen, Pixka gehiago itxoingo deu, kolore pixka hartu eta kurruskari gelditzeko, bale? Osondo. Ikuste zu erditik ane bai hasi dela, baina gero erdian zanpatuko deu eta barruan sartuko da generua, lasai. Bueno, zu, barrengorrin eta xitaken kermatxokin hasi zea perretxokinekin, jarraituko zu, ezta? Hortarako mozuen diktik. Hori da, hortako moztu zu. Eta hemen ningo zuna da, beitu. Enborra pixka kenduko jozu, eta gainotzuko ere laukitxotan ningo zu, bale? Zuritu gabe? Zuritu gabe. Garbi daude, beitu igual hemen ikusten zu pixka dakala, baina ez da kakuidokan, ja txukunduta daude, bale? Orduan pixka tronko kendu eta listo, bale? Eta hoi bai kendu behar izula tronko guztia, osea nahiko gogorra ukitzen du, eta hoi hola harrapatu, oso kendu, eta beste dana txikitan, bale? Bale. Ze, parraure emate izu. Arrezemuz. Ondo, zeuru, ondo. Bueno, eta nik hemen beste lapiko martxan jarrikoet, zea zerbait martxan jartzeko bai. Hemen jarriko dut, horrela xe, eta hemen jarriko dut zea zerbana martxan. Zan diazu, laukitxo txikitan. Bai, lauki txikitan, a ber, aldeu gero birrindue bai, baina nahi gustatzen normalen lauki txikitan egin da, txukun gelditzen bada birrindu gabe gustatzen zait lagatzia. Vale, oza, birrindu esaten dezunean, aparatakin. Bai, trituratu. Trituratu, bai. Orduan, hemen jarriko dugu horrela, jarriko dut hemen, eta lapiko handi hontan jarriko dugu zia zerbana martxan. Eta, bueno, noiz erabaki zen duen aktore izatia. Nola izan zan historia? Jo, topatu nun duela zain beste txikitako lagun bat, ikastolako lagun bat, txikitakoa. Eta esaten zian, jo, eskezuk txikitatik nahi zenuen, ez, Urgulmendian Gazteluan egoten ginen jolasten, eta zuk beti egiten zenituen antzerkiak, eta horrela, hendik ez horitzen, hori, zanion, hori ez etorritzen. Baina berak esaten zuen, hori txikitatik esaten nuela, ni aktorea nahi nuela izan. Baina zu etzinan konturatu gandikan. Eta zu noiz konturatu zinen orduan. Hombre, igual gustatu edo erakarri, beti danik. Eta gero, 17 urteko nintzen ko egitera, estatu batuetara. Eta han oso ondo montatuta dukate txiringitoa. Esan eskolako antzerkiak eta gana, eta departamentu pila bada. Antzerkia ikastea jun zinen area? Ez, ko egitera. 17 urtekin. Vale. Baina ideiakin geroan jarraitzeko zure ikasketak edo... Ez, esperientzia bat izitzaren, eta inglesa ikastearen, bai. Eta han antzerki bat egin nuen, eta musikal bat ere bai, eta kantatu, eta... Osea, earki pasatzen du mentzat, ezta? Eta handikan etorri zinen ja gogorrekin. Eta handikan etorri nintzen, bai, gogorrekin nire gurasoen eskandalurako. Bai, Bai, claro. Osea, ama aktore izan nahi dut, ez da,
Artista nereti izan, eta artista... Mamá, quiero ser artista. De la pista, eta genga, barranda joan gehiago gaina. Ez titiritera. Titiritera. Eta nola izan zen urratzak, zeintzen duen ikasten hasi? Bai, antzerti, garai hortan orain dantzaz. Ez dantzerti da. Bilbon dagoen eskola, Eusko Jaurlaritzarena, baina garai hortan antzerti zegoen Donostin, antzerti daiten zen, eta handik pasatako aktore asko dago, Ramon Agirretik hasita, Ane Garain, Elena Irureta, danak aizpea, danak pasa ginen eskola hortatik, eta horra hasi nintzen. Horra hasi zinean, eta lehendabiziko urratza nun izan zen? Esan dezu, no? Leno kaixo, largo eta mensortzea. Bueno, bai. Vale. Ezakit ordaindu ziaten horregatik. Igual musutru. Baina, bueno, balio izan zizun lehendabiziko urratzak emateko, ez da? Bai, medio ezagutzen azteko, eta hola. Ez nuen imaginatzen gero, ETV edo Miramon nire etxe bilakatuko zela, ez? Vale. Baina, garai baten seri asko egiten zirelako, etxe honetan. Eta serio horietatik zenetan goxatu zen duen gehiena zein gogoratzen dezu hola zanen, pene izan zen bukatu izana edo... Denak, ez? Baina Goenkale batez ere ez personalki lanik geratzen ginelako aktore pilo bat. Zekan ibilbidea gatikan, ez da? Bai, eta ez zuen sinesgarria ematen Goenkale bezalako zerbait bukatzea inoiz. Ja, ematezun betirako zala, ez da? Bai. Baina betirako bizitza honetan gauza gutxi daude edo ez errez. Bai. Eta gero gainera, arrotasunez esan dezaket, azkeneko estena nik egin nuela. Bai, eh? Bai. Zi izan zan, eta Ainhoa Aierbek eta nik egin genuen txampan kopa batzukin arralderen alde topa egin genuen. Hori izan zan azkeneko estena. Vale. Ona. Bueno, eta hori, kamara aurreko lanetaz egeitziten, eta bueno, kamaratzen indituzunak ere bai. Bai. Zer lan tokatu zaizuetia kamaren atzian? Gidoilari egon naiz telebistan, Irutxulo deitzen zen programa baten, umeentzako. Bai. Eta antzerkian ere gidoiak egin izan ditut, eta gero irratsaio bat egin izan dut 2 urtez, naiz irratirako. Eta hor, bertan nik, gidoia zuzendaritza produkzioa dena egiten dut. Hola ondo? Edo begiratzen diazu arraro? Zino be. Zondo zoaz. Vale. Eta orduan irratian ebai egibilizia desente. Bai, asko kostatzen zait irratia. Lan handia da, zen horberak egin behar du dana, baina egia da, gero emaitzaren kontrola ere zuk daukazula edo. Eta irratia gauza oso polita da. Eta... Inoiz egin dazu irratirik? Ez, junaiz irartzaioen batea, baitzeitea, eta noiz baita hola, baina nik pertsonalki ez deteuki irratian, takin nola esatean, sekziorikan edo olako historikan ez. Bueno, egia da, sukalde sekzio bat irratian bizkatarraro izako zala, ez? Bai, egoten dia, gu beti gila esan sukalden gendenian, eta jendiak errezetak eta botatzeitu, eta gauzak, baina azkenian oso visuala da sukaldaritza, ez da? Bai, egia da, bai. Eta irratian esan desun bezala dana norbeak inberri izateula. Dana zuk inberri izaten zenun, den dena? Teknikari lanak ez. Teknikari lanak ez. Ez dit ematen. Baina, badago jendea, bere programa propioaren teknikari ere dena, baina ni ez. Eta adibidez, gidoiak, zema denborako saioa zan? Bazan eguneroko programa bat, 2 ordukoa. 2 ordukoa. Bai. Eta zertaz hitz egiten zenuten? Ni gustatzen zaizkidan gaiaz. Gonbidatuak ere eramaten ditun. Neri interesatzen zaizkidan. Hori horregatik pasatzen nahi ondo. Dana zure era moldatzen zen duen, ez da? Bai. Eta, eramaten dituzu, badakizu. Bermatuko dizutenak konversazioan bat. Lagundu ingo izuten, ez da? Baina, hanka sartuko zen nun baten batian ebai, ez da? Eramanda. Bai, baina zuzenean denez, ez dauka garretu. Eta aurrea, eta listo. Zuzenekoak hori dauka, zesan dut, ez dakit zesan dut, baina, aurrera. Eta zuzenekotan gehiago gustau izan zaizu lan haitia, telesaietan, da holako, leheno esan desun bezala, pixkat, holtza gainean da ibiltzen zenean zuzeneko horrek, beste puntxu bat emate izula, ez da? Zuzenekoak ematen dizu, hemen eta orain bat, telebistak ez daukana, ez? Batzutan, telebistak nekagarria izan dizke, hain zuzen ere horregatik. Badakizulako grabatuta dagoela, eta hor. Baina, antzerkian atera behar dezu momentuan. Eta estresanteagoa igual? Ez, estresantea ez duk esango. Da bizia. Biziago. Bai.
Bai, bueno, ondo prestatuta joan behar dela, hori bai, ez da? Bestela bai estresatzea. Eta gero, batez ere konfiantza izan behar duzu zure almenetan, edo zure gaitasunetan. Bai, konfiantza euki eta... Bai, badakizu aterako zehala, eta ateratzen zea benetan. Gero, aktoren amets gaizto bat izaten da testua aztea. Hori, aktore asko amesten dugu horrekin. Bai, eta zitezu inventatu. Ez, amesten dugu, baina oso gaizti pasatzen dugu gainera ametsetan testua joan egin zaigula. Zer esan behar genuen, aztu egin zaigula. Eta gaudela aholtza gainean, jende pila bat gure aurrean. Aurrean, da zu... Eta ez dakigula zer esan behar dugu. Baina hori, gertatzen bazaizu, eta gertatzen da. Benetan, gertatzen da. Ez duzain gazki pasatzen. Ez. Improvisatu egiten dezu. Improvisatu egiten dezu, eta igual hobeto eta gana gelditzea, ez da? Edo lankideari begiratu esan ez. Zer esan behar nonik hemen. Bueno, earki zoaz, Zuk uste, igual moteli, ez? Moteli xamar. Ez, oso nik lagunduko izu txikitzen hauek. Hemen ziazerbak ebai botako ditugu pixka zuaigoko jotu hain. Eta ziazerba botako ditugu eta geroko prest. Ingo jotena da, hola, 2 mosketa eman. Egia da, sukaldatzea eta hitz egitea aldi berean ez dela erreza, ez? Ja, ez tezu buru asko altzatzen zeatikan, Tablatikan, Baina egia da ez dela erreza. Eta, bueno, orduan, irratian dana ondo moldatzen zenun zure kontu, antzerkitan ebai zu moldatzen zenitun gidoiak? Bai, egin izan ditut, oihartzunen neukan, bueno, dago, oraindik baina ez nago, antzerkita alde bat, bai, helduena, eta bertako testuak nik moldatzen ditu, bai. Eta, ze gustatu zu gehiago, antzerkitako testuak moldatzia, irratian zure saioa prestatzia, igual besti gauzak prestatziare bai eharra izan berdu, esatezu, uniken uningo baina hone ingo inarazi. Bai, ez puteatu esatezu, hola, pixkat. Esatezu, igual hau txorimalo gehiago, uniken uningo baina, bueno, hone jarriko jotiteko, a ver se musiteun. Ez, gehiago disfrutatzen den deretza denean. Zuretako denean. Vale. Eta telebistan esan dezulare bai bilizala gidoirari eta hori dana. Bai. Telebistako zer... Hiruekin zenekin geldituko zinan batekin gehatu behar bazina. Esango zuen, venga, urrengo 4 urtetan lan hau inbiarezu. Eta gidoirari izango zea. Zena ikosten duen telebistan, irratian edo antzerkian. Dirua ipatu behar nuen, baina... Dirua? Diru alde bat eutzita. Irratian, telebistako kondizioekin, edo zinemako kondizioekin. Ja. Ados. Baina, claro, igual... Horregatik da, nahiko askea baita ere irratia, ez? Nola ez dizuen ia ezer paltzen, ba, nahezu nahi tazu. Ez da, horregatzen duinki bai, baina... Bai. Aberaztu zaila, aberaztea. Bano. Oso ondo, Feitu, haurek barroa sartuko ditugu. Horrela xe. Hauek bai. Oso ondo. Eta nik hemen inbiarretena da hauek naztu. Bueno, hemen txein ez hauek guetak ematen. Hau jungoa pixkanak aiten, baina ez dugu asko ingo, Zia zerbait nahiko gutxi inda utziko ditugu. Beiratu berdela abian nola dakaun hause. Beitu ze gutxi faltazen, pixka gehiago utziko dugu, Azkenengo ikutua gargan, ez da dila erre. Eta bitartian jungo geha, legazara. Ikusiko ezue, arotxa, jatetxea, eta zer nolako platera prestatikoen. Guazen bertara. Kaixo, Joseba, egunon, nire izena Luismi da. Eta gaur, legazara ekarri dizuet, arotxa, gure jatetxea, pixkot irakusteko. 2002 urtean hasi ginen, jatetxe txiki bat, familiarra, ilusio handiakin egina, zerri bat nahiko txikia da legaza, haunitzentzat nahiko ez ezaguna, eta, bueno, lortu dugu urtean zehar, jendeak guri pixkot ezagutzea eta, bueno, bertara etortzea, ez? 19 urte hauetan izan ditugula, egun txarrak, gogorrak eta askore oso onak, ez? Eta rekonozimendu txiki batzuk ere eman dizkigute, eta hori, bueno, postekoa da betiro hori, Horai dela 4 urte edo, bueno, sartu ziguten Nafarroko erresumako asoziazio batean, Nafarroan diren jatetxeik ez dakit. Oberenak, benpin bai, horrek mantzigun bisibilitate handiago guri, ez? Eta gero urte batzuk ere, Michelin giako, Big Gourmand deitzen den hor sartu ginuten, eta, guretako oso garrantzitsu izan du da, aleketa betiro bisibilitatea handiago eman digulako, ez? Hau esanta gero, ja pasatuko gara sukaldera pixko bat, eta gaur egingo dugun platerari buruz hitz egin eta ikusiko duzue nola dijoan gauza. Gaurko platera barazkiak izango ditu, ingrediente principalak, eta horretarako ikusten duzu bezala baditugu alde batetiken. Lekak, gero zainzuri berdeak, brokolia, tomatea, otarrainskak edo langostinoak,
atearen gibela edo foa, olioa, bikarbonatua, gatza, eta kasu honetan ere, temporadan gaude, alkatxofak. Lehenengo pasu izango litzateke hartu barazki guztiak, bakotxa berez zatietan puskatu, garbitu eta gero egosi. Betiro kontu izan ditugu barazkiaren platerak, ez? Azken finean Nafarroan barazki asko daude, eta horregatik gure jatetxa saiatzen gara eskaintzen barazkiarekin plater bakarren bat, ez? Esan behar da, normalan mantentzen ditugula garaian askotan betiko plater tradizionala. Horai hartuko ditugu zainzuri berdeak, gaur egun egia esan kartan haitzen gara lanin, ja menurik eta eguneko menua ez ditugu ematen, saiatzen gara produktu, on bat ematen, zerbitzu bat ere ona ematen, eta, benpin, bezeroa, aldi bat etortzen denean, pentsatu dezala beritzen ere, gogoakin gelditzen dira berriro voltatzeko, ez? Hori izaten da guretako premio bat esaten da bezala, ez? Jatetxe bakotxak izaten ditu askotan, plater bat bere identitatea edo, ez? Protagonista izaten dena betiro, ez? Gure kasuan arotxan, txuleta da, egizateko. Txuletaren munduan, urte desentera damazkigu, astero, jute naiz, nieunek ikusten ditut txuletak 4 egun hilita gero behiak, selekzionatzen ditut nik neuk, astero, ikusten ditut 3 astean zehar nola ondutzen dena agia, edo. Selekzio bat egiten dugu oso mimatua, eta hori izango litzateke gaur egun, arotxaren nik uste platera izarra edo ez dakit nola esan, ez? Barazkiak ja prest ditugu egosteko, orduan, ura jarriko dugu irakiten, bere puntuan dagoliken, bikarbonato pixko bat jarriko dugu urari, zekantzen bikarbonatoak egiten du bere berdetasun hori, klorofila esaten dena, bizkot, handitu, ez? Eta barazki bakotxa, egosten joango gara, aparte, zaintzurek alde batetiken, brokila bestetiken, eta leka bestetiken. Eta irakiten duten bitartean, denbora gutxian, gero ateko ditugu denak, eta ura eta jeretan oztuko ditugu kokzio hori mozteko. Barazkiak ja egosita duzkagu ja, eta orai, azken pausua egitera pasatuko gara. Taulan hartu eta moztuko ditugu 4 zatietan. Eta orai, otarrizkak zurituko ditugu, zuritu eta gero, bai alkatxofak eta bai otarrizkan jarriko ditugu beste barazkekin dena batera. Eta hori, labera sartuko dugu, betiro gatza bota horretiken eta olio on bat. Naparroko olio on bat ibilitzen dugu, eta hori labera sartuko dugu. Pare bat minutu kontuko ditugu labean, eta gero aterako dugu, eta beste pare bat minutu sartuko ditugu denak, baina kasu honetan gibelarekin. Bere sustantzia guztiak hor bertan utziko ditugu, eta gero guk sustantzia hori erabiltzen dugu, barazkiaren gainetiken botatzeko. Joseba, ikusten duzu, ja platera bukatuta daukagu hemen, besterik eskertu zure saioari gure etxera etorri izan du izatea, espero dut gustuko azukeri platera izan du izatea, eta horretu legasan gaudela, arotxa jetetxean, eta goraintzik denari, eta ja noiz ikusten zaitugun zure gure etxean, besterik ez. Eskerrik asko, eta ondo segi, Joseba, agur. Hau, Luismi, artista, egundoko platera prestatu diguk. Eskerrik asko, ea, dastatzea juntegean egunen baten, edo gugan etortzezean zerbait prestatzea. Mila esker jauna. Bueno, gurean jarraitu behar dugu. Betu, Tessa, betu ikusalde zuzei txuratzen nahi da zuk indako errezeta hemen. Tipula jarri ezu. Nik egindakoa. Noski, baiet, eguneko egun. Eta guen ja pixka murriztu danean perretxikua, ingo diuna da, ardotxu hilagota. Pixka, hola nahiko. Hau mentxotzikoet. Ardo botatzen dezunean zer egin behar du? Erre egin behar du edo bere horretan? A ber, erre baino garrantzuzea murriztia. Ez izateko likidoa ez gelditzeko da. Eta zer zatezu, erre zua eman da hori? Bai, alkoholak endu behar zaio? Alkoholak beha bakarrik jutea, berez. Bakarrikan beti flanbeatu hori esatean horrekin, ematen badio zuzua, beti zu bizi horrek bai eiteizula pixkat erre, pixkat torrefakto, pixkat eman, baina pixka da show. Show pixka da. Nik usten dut, zuri emango bazi zuen errezeta bat, flanbeatuta, eta beste bat berdin eta flanbeatu gabe. Berdin, eta zaporea eta... Asmatzen bazu, kontratau. Bueno, espektakula importantea da baita. Ba, espektakula garrantzitsuena. Ia. Bueno, eta guain murriztu danean, esne gaina botako dio, utziko deu pixka zukaldatzen, eta gero esan deun bezala, krematxo bat iteko zan, bihar badeu krematxo ingo deu, eta ondo gelditzen bada, horrela ze utziko deu, bale? Honekin ingo deuna da guain txampik ondo bete, bueno, perretxikoa kasu honetan, zebasitak ebazezkan, eta hemen guain, zubasuan, utziko dugu hau, lasai. Eta ingo jotena dare bai, gatza hartzeko, tanto botako jot. Vale, eta hau esek, hemen dazkaula martxan, eta izkigu erreber, behitu kolore pixka gehiago hartu du, Polita. Txe polita doen,
Hori arrautzagatik da, noski. Hau nahez uneako gila esan, Ez baino, arrautza bota diozulako, ez? Arrautza laguntzen dio, bai, dizdiratxu gelditzen eta kolore pixkatola politago izaten. Betu, hau da, atea deuna egostetikan irugiarra, eta hori behar deu lauki txikitan. Vale, orduan. Lan honekin? Pusketa txiki, zuna egin. Pusketa txiki bat hartu, eta laukitxoak, vale? Lauki txikitxoak, bai. Hain txikik ere, salteatuko ditugu gero hemen barrun sartzeko, vale? Bueno, eta hemen txere, hau zua jetxin dut, bestela pasa ingo zan, eta hau ia indadakau. Utziko dut hemen baster baten, eta gero emango jo golpe txiki bat. Ez, golpe txiki bat, ez, gero zuzenian barroa sartuko deu, eta bexamelakin barroa sartuko deu. Vale, hau hemen txedakat. Hau egin daiteke baitere irugiar ketuarekin, ez? Bai, gaur eman deu ikutu berezi bat, egosita hola nik uste zeitzea, gero barrutikan horrei, salteatzen zu pixkat, kanpotik erretzen eta barrutikan xamurra gelditza. Eta gero segertatzea, koipia, dakana asko, ja uretan asko bota indu. Asko bota indu eta txukunago gelditzea. Bueno, ingoetena da, bexamela martxan jarri izan, izu zuin berko zenduna bexamela, baina animatuko zean nik ingoet. Bai, bat ez honi zaitu, ez? Bueno, hemen txezu onduan nina eta nik jarriko de martxan, baina... Ez gainera hori, estruktura zehatuko zaigu. Puskatuko zaigu estruktura. Baina bestela, bai. Bueno, eta bakit, zinean eba ibilitakoa zea. Bai. Ze gauzein dituzu zinean? Bera, azkena, egon nintzen Nora filman. Nora filman, Nora, Lari Izagirreren Nora, Ane Picaza da la protagonista. Eta kuriosoa da, jendeak ez daki edo, bueno, ez du pentsatu horretan, normala dan bezala, baina estena bat egiten duzunean, askotan zinean, gidoian dago estena, eta zuk irakurtzen duzu gidoia, eta badauka garapen bat, eta gero, montatzerakoan, askotan zuzendariak eta montadoreak erabakitzen dute estena hori soberan dagoela. Hori da gertatu zaidanen ere personajearekin. Agertzen nahi zain oso gutxi. Baina manuen gehiago. Lan gutxi zen eukan da erdiak endun dizue. Ai ama. Bueno, baina lanakin guztua gelditu zinen, ez da? Bai, guztora geratu nintzen, baina hori askotan aktorea... Penakin orduan. Bai, baina aktore askori gertatu zaio. Incluso, nire personajea bintzat agertzen da, pelikulan. Batzuk atea ere ez? Atea ere ez. Bai, gidoia da gauza bat, eta gero montaketan, edo, bueno, zuzendariak erabakitzen du, ez dijoala, ondo, hori, estena hori momentu hortan, edo pelikularen... Lehendabiziko pelikula, lehendabiziko eta gero kendu indizuela, imaginatu. Pensa. Zu lagunakin, baina... Jakinten dezu lehenu, gute zea zinea eta konturatzen zea zineen kendu indizuela. Segun nolakoa dan zuzendaria, larak esan zegoen, baina... Vale. Bai, baina baude beste zuzendari batzuk, efectivamente, zinera joan, eta nire personajea, non dago? Eta ni? Ai, ama, odiotza. Bai, bueno, bai. Gauzai gertatzen dira, bai. Ai, ama. Bueno. Listo, ni usten den nahiko horrekin, Bai, bi hauentzako nahiko eta sobera neukiko. Hemen botako ditut? Bai, hortxe utzi. Igual behitu, txoin pixkat, honea bota. Zuzenian, eta sartagilean jarriko zu, eta ja, gero tope emango diot, eta hor toste txiki bat emango dio, eta listo, behitu, hori, hasi dago. Irekiten, oso ondo, vale. Behitu, guain lagunduko jazu, behitu, hemen inbietetan beti bakizu, bexamela iteko garaian gurina bota, eta irina pixkat erre. Erre ez. Zukaldatu pixkat. Erre baino lehenuo ez nia botatzen hasiko. Hori da zureitak esaten duen gauza bat ez beti. Zaporeak entzeko. Bestela irin zapore gordina galditzen zaio eta ez da komeni. Bueno, hau hemen jarriko dugu edo bai. Lagunduko diazu igual behiza. Ja, martxan jartzen hau. Hemen jarriko dioguna da. Baina horren hau bihar de tirugu jarra tostatuta. Baina, bueno, tope emango jot, eta segituan tostatuko zait. Horrela xe jarriko dugu. Topera. Eta nik jungo naiz hemen, hau xe botatzen. Zul nola itezu, dana batea bota, pixkanaka? Nekearen arabera. Nekearen arabera. Edo azeleratzeko goaren arabera, baina ez, bi zatitan. Bi zatitan. Baina ez denbora guztian. Ni aurrena pixka botatzet, behitu, hola iten den masa potolo bat, eta ematen diot masa potolo nahi ondo. Urruz bat bezala prestatzen dut, dala gurina eta irinakin iten dan gauza bat, eta hau ja, azten behitu ze poto esatuz. Hori, kriston masa geratuko zaizu, ez. Pixkanaka botatzen jun, ez niak endu, eta segi ematen. Gakoa ere bada, horrek katxarro horrekin egitea, ez da? Barillakin? Bai, barillakin. Hori importantea da. Importantea da, bai. Nik guztatzen behintzat barillakin, eta ondo behitu. Guain ematu berriro grumito gazkala, baina emate jozu berriro egurra, eta berriro mierda, no? Seguro gaude hemen? Bai, seguro gaude, gazai.
Beitu, eta berrio guain, ingo dugu, berrio fin jarri, baino, pixkat fina dugu, baina guandikan lodi. Eta guain, esnia botatzen gungo geha, gu nahi deun puntxura arte. Hori da zaila kalkulatzen ez da? Bai, baino... Oso horregatik nigu zezei pixkanaka botatzia. Pixkanaka bota, bestera batzutan botatzen zudan batea, finegia gelditzen da, eta gero komerik. Kroketa egiteko ale behintzat, potolo bihar da pixka. Kroketa egiteko errezeta ez da 1 gramo litro bat esnek? 1 gramo eta litro bat. Puntxura da, bai. Guk igual 120 erabiltzen dugu, 120 edo hola, baina bai, 100 eta litro bat, bikain. Ondo zabitza. Bai, baina ez ditut egiten kroketa. Ez egiten. Lan gehiagi. Bueno, behitu, hau ja, salteatu ditugu, kurruskari pixka jarri dio. Bai. Eta guain ingo desuna da, hauek betetzen hasi. Bale? Behitu. Hartuko dut? Sondo. Eta hemen, barruan sartzeko, zanpatu barroa. Zanpatu? Bai, zanpatu. Bildurri gabe. Ai. Bildurri gabe, lekua egon da dila. Hola sartu. Hola zanpatu. Eta gero zanpatzen bat dugu, gauza gehiago sartuko zaigu barruan. Hori da. Eta guain, pixkat, irugi jarra. Gero, pixkat, ziazerbak, pinazi. Ostras, danak abituko da? Bai, pixka bota, bakoitzetik pixka bota. Ondo, hola nahiko, bai. Bueno, eta gaur, probatuko aldezu gaur iten deun errezta. Bai, eske badakita izala iten barauldi intermitentiak edo... Bai, egiten dut, tarteka. Bai, Eta asko gustatzen zait. Eta nola tarteka, nola tarteka. Ba, astean zehar eta intermitente zer da, nahi desunian bai, nasunian ez. Izatzeteke, baina. Eta nik berez egiten dut, 16 orduz ez jan. 16 orduz ez jan. Ura edan dezakezu, edo... Ura bakarrik. Infusioak eta. Vale. Infusioak. Ez naiz, ez da guru eta ez fan. Eta ez da gogorra, egun horieken 16 ordu jan gabe nola? Lehenengo egunetan gogorra egiten da pixka bat, bai. Bai, baina gero ez da bakarrik, argaltzeko ez da, bereziki argaltzeko ez da, baina... Eta zertako da, ondo sentitzeko, edo lizerik eta honak eukitzeko, edo... Energia pilo bat izaten dut, gero. Ondo sentitzen naiz, bai. Inoiz, saiatu naiz egiten 20 orduz ez jan eta 4 orduz jan. Aber, energia gehiago dakasun da, okorre entzun. Etxopolo, goizeko lautan ezin nun ere, jan, galleta batzuk hartu ditun. Baina, bestela 16-8 eramangarria da. Eta oso, teneretzat behintzat, probatzeko oso gomendagarria. Eta 16-8 ten duzu sentizu, 15 ordu lo. Izan ziteke, beste formula bat izan ziteke, baina, ez, ojalá lortuko banu 15 orduz lo egitea. Eta jan, aldezu jan edo zer gauza, da nik jaten duzu edo? Jode, eske hori egiten badezu, ez hasiko bomboia jaten 8 orduz etengabe, orduan. Baina hor garkume pixkate oso, segame duzu suplemento egin, eta proteina tope. Bai, noski ez daiz behar, no? Oso txukun, Bai, ezin hobe. Baina hola jarriko deu, bexamela presdakau, eta ingo deuna da. Bitu, hola guztetzit, nahiko fina utzi dugu bexamela, eta ikusi zu garrantzitxo behitu nola da hon ja burbuliaka, eta bexamela inda honean, bea, ez da itxasten aspira, jende zeu itxatxita dakat. Hori da, ez diozula nahiko eman. Lokazun bezala ez da, ez? Itxatxita. Ez, hau da bea solte da, hola. Eta hemen ingo jauna da, baina holako bota, gainean, bat. Gatzik ez diozu bota? Bai, bota jo gatza, eta intxaur moskatua pixkate bai. Hori. Vale? Botako jotonea. Zitxura ona. Itxura erraitzen nahi da, Bueno, eta hauek xek eta hoiek gero beteko ditugu gehiago, Hemen, lantalde esango, bi bakarrikan, zue bakarrikan jameralde zue. Bueno, lasai, geho utziko du hemen badakau gehiago egiteko. Beitu haure, itxura errartzen nahi da. Hau ja, zua batian jarrikoet. Ja, bikain dao, lasai jarrikoet, gazta botako jo gainean, eta labera sartuko dugu. Hemen, beitu. Gazta, bakizu kasuntan parmesano hartuetela, baina hau guztoko ez nada kasuena. Gauzatxo bat inbiar dut hemen. Piskat, Horrela, bale, hau listo, hau honea. Eta hemen lagael labia leheno bezala eta jarri berdet grill. Hola, zeatik anola ingo da bestela gehiegi lehortuko dana, eta bakarri nahi deu gure gazta karamelizatzia o urtzia, bale? Orduan. Hartuko dut, hau, ja peldu da. Vale, sartuko dut goian. Eta utziko dugu, eserrez, pare bat minutu. Ondo gratinatzia, eta bitartean dana txukunduko dugu. Hauxe bakarrikan bihar dugu gure platera prestatzeko, eta besti gabe, platera hartu, eta guantxe gatoz.
Ai, ama, eskerrak tesa da hemen, da amatxo da. Esan du, hemen usaitzen nahi da zerbait, eta ia jun zaigu. Ez amatxo izateagatik, Ai, bestela. ama, horire bai. Da kasue beste sentido bat martxan, gehiago. Bueno, hemen txejarriko tena da. Hau, oetxo bat ingo dio barrengorri eta xitakena, horrelaxe. Bitu, ez da beharrezko izan krematxo egitea, ez da? Oso ondo moztu dut, egia da. Oso ondo, bikain. Horrelaxe jarriko deu. Eta guen, presil pizka bateko jo gainetik eta hemen dakau. Gure bolobana martxan, milorria, siazerbakin beteta, eta bexamela eta guzti. Tesa, mi izker retortzegatik Zuri, arrakastazko telesai berriakin. Bai. Nola zan? Irabazi arte. Irabazi arte. Beti. Aio lagunak. Arratzaldeuna pasar.